Kaixo, ikote! Kaixo! Kaixo! Zemuz! Ondo! Ez adibinando! Bueno, ni julen, bale? Baina zer dara esango zen dukuten dela elkarrekin dakaguna guztiok. Azkenen guk gatu deuna behintzat, genero eta orientazio hartian, hortan dakau gugutu da. Baina generoa gero, ze genero esango zen dela? Ez direla kanon batean sartzen ez? Osa, adiez ikuste eta bezlaria. Ba, kigu gizona dela, ez? Hoi da, ikustea ara. Baina nahiko femeninoa, ez dakit nola Eta nola da kizu dela? Bizarragatik. Ah, bizarrak gizuna egiten zaitu. Bueno. E, biologikoki, bai ez. Well. Osea... eta biologiak egiten zaitu? Ah, hori ez dakit, hori zuke esango diguzu. Azkarra <laughs> <laughs> da, eh? Pertsona guzti hauek, haman komunean dakatena, da, pertsona ez garela, gadela, bai. Hemen dituzue adibidez, nede bi argazki, eta espresio maskulinoa dekin, eta beste androginoa dekin, baina azkenean, haman komunean dakaguna, hoi da. E, ba, noiz baita entzun dut, itzori, baino gila esan ez dakit ze, zer dan eta zer esan nahi dun. E, bueno, daki danez, pertsona ez bitar bat da, ebere burua, ez, ez duela genero ez femenino, ez maskulinoaren parte e, ikusten, ez? Ez bitartasuna, azkenean, bitartasunetik ateatzen den e, genero bat da. Bitartasuna zer da? Gizon, eta emakume izatea. Zuek guztoa sentitzen zaete, jaio zaeten e, genitalekin esan dezakegu eta esleitu dizueten e, generoarekin mm. eta horri deitzen diogu pertsona cisgeneroak zaretela. E, gu generoarekin edo esleitu diguten generoarekin ados ez pertsonok deitzen gea transak. Eta edo, aukeratzen generoa generoan arabera, genero bitarra bada, orduan pertsona trans bitarra zara, bai muti edo bai emakumea, eta aukeratu dezun generoa edo identifikatzen zaren generoa beto esateko ez bada bitarra, orduan trans ez bitarra zara eta ian dekazua. Mm -hmm. eh, oso, esan ez du ez bitarra genero bat dela, irugarren genero bat dela, ez? Ez. <laughs> ez, galdetan Genero multzo bat dira. En plan, dakazu gizonezkoa eta emakumezkoa, eta hortikan at dagon edozein genero desprezio, ez bitartasunaren barruan sartuko litzateke. Mm -hmm. Osea ez dago ez bitartasuna bizitzeko modu bakar bat. Erduan lortuan argitzearen, ez zara ez emakumez gizon, trans ez bitarra. Osondo. Eta o ez, ez bitar guztia bida transak. <laughs> e, bueno, galetzen un pertsona nada bera esan goizu bai. Baina zure kasuan bai. Ne kasuan bai. Osa, so, ba, etiketa da, esatea azkenian. Grupo bat ez dela, ez? Dana dia hitzak, eta dana dia etiketa. Eta azkenian hizkuntza da, erabiltzen e, dugun tresna bat, ba, zuei komunikatzeko, niri gertatzen zean, eta zuei gertatzen dizuena izuena, komunikatzeko. Orduan nik pentsatzen dut, balio gariak dian einean, ebi ez murriz gariak dian einean. O Osa, etiketak ez nahi egiten. Etiketa nik erabiltzen dut, esan nahi ez betetzeko.